Salatu dira gure autoko jai herrikoietan. Nazkatuta gaude, amorruz beteta, eta gure gaitzesten osoa eta salaketa irmoa plazaratzen dugu. Badira salatzen ez diren 11 eraso, eta baita identifikatzeko zaitasun ditugun erasoak ere. Hauei guztiei ahotsa jartzera bat. Zoritxarrez jaietan gertatutakoa ez da kasu isolatu bat. Emakumeok, egunerokotasunean behin eta berriz jasaten ditugu era guztietako erasoak. Iraina, adierazpen sexista, gutxiespenak, jeloskortasunak, kolpeak, jipoiak, bortxaketak, erailketak. Eraso guzti hauek badituzte erantzuleak. Ondo identifikatuta baitugu sistema heteropatriarkal kapitalista eta berau elikatzen duen engranajea. Jaiak ere ez dira errealitate honetatik kanpo gelditzen. Ez dira gune isolatuak eta hortaz, genero rolak, botere harremanak eta indarkeriak erreproduzitzen dira. Modu eta intentsitate desberdinak. Pertsona asko harritu dira gauztoko jaietan aurten bi eraso salatu direlako. Ea behingo, harritu beharrean, lehenengo gauza aserretzea den. Inor ezin bai da harritu, sistema honen baitan zapaldua garenean, gune askeak sortuko aleginak egiten ditugunean ere zapantzuntzauek birrauzitia. Baina guazen ere bestalde postera. Guazen postera, aurten hiru emakume gai izan direlako urteetan zehar gertatu zaien hori identifikatu eta salatzeko. Nahikoa dela esan dutelako, eta egoera bortitzoni aurre egiteko autuaren dutelako. Laguna, kidea, jai batzordea zuekin dago. Bat ukitzen duten bakoitzean dena garerako ukitua. Eraso bat gertatzen den orotan, deno gartzen dugulako zerbait. Deno eragiten digulako askatasunetan. Behin eta berriz errepikatuko dugu ozen. Amara berrin ez dugu eraso sexista, lesbofobo, homofobo, transfobo edo delakorik onartzen. Guzti hau gainditzeko, oraindik lan asko daukagu egiteko, beraz, batu gaitezen borrokan. Zeren eta ez gara isili geldituko. Ez dugu eraso bat bera ere erantzunik gabe utziko. Erasoen aurrean, autodefentsa feminista aldarrikatzen dugu. Eta jai feministen alde borrokan jarraituko dugu. Denok aske gozatzeko jaiak lortu arte. Gora jai feminista! Gora! Gora! Gora borroka feminista! Gora! Eta gora jai herrikoia! Gora! Gora!